ongi etorriak Cyborg Clip saio berrira. Norbait zoriondu edota agurtu nahi duzula? Herrietako kaleetan zehar, ibiliko gara, zorionak saltzan, jartzen jentearen artean. Hurbildu zaitez eta hartzazu parte! Pokemon! Eskerretik, eskubitik, ez dakit ja nora joan bez, hainbeste jentegaz. Eta hemen Lekeitxon Santo Tomasak izanik, zait, eskerretera, eskubitera, aurrera, hor atzean badaude, begiratzen ari dira, publikoak. Laura, hemen ere Laura, etorri agertu zeube, etorri, ez du nahi. Nik ez. Kaixo, zer moduz zaude? Ez barkatu. Haupa, zer moduz da, zuri zena? Lorea, zematu, urteak ez, barkatu, hemen goazara Lekeitxarra? Ez, Elgoibartarra naiz. Elgoibartarra, Lekeitxon, hori da hori kompetentzia. Bueltatxo bat ematera. Eta zeu zer erosi zu ikustu duten bezala? Bai, erosi dut, bai, gatzen da zeo zer. Eta gainera solidaritza, Hori da, hori komeni da, pixkate solidatzen. Nik forman ikustatzut, ez nik zei beldurre baiko txuzun talo eta txorizoari, jando zu talo eta txorizo? Ointxukan ez, ontxe guaz, talo eta jatera. Tu invito jo. Bale, eskarrik asko. Baina nora goaz? Horra. Hortxe, venga, Lorearen txako, ez du nahi, segundu bat, segidu grabatzen. Orduan, pizkatxo bat esprimidu behar dugu limoie. Galdera bat Lorea angoazan, zuri izena barkatu zara, be? Lorea nahi. Bai, biak dira Lorea, bai. Hango gozoki dendakoa eta Lorea Elgoibarkoa. Lorea, norbaiteri, aitari, amari, igual, baina edo seme alabari, norbaiteri eskaintzeko abestitxo bat badakazu? Soinez. Zerbez, edo Elgoibartar guztieri abestitxoa, aurrengo abestia, bere jentzako, Jose Luanaiak, ez, eskainiko diogu, Elgoibartarre? Bai, nire alabari eta familia osoari. Zelan aldatzen da gauzio, berak ez deunin abestu biher, bakinien ja ez deuela abestu biher. Lorearen partez, bere alabarentzako Pokemonak, Pokemon. Kontuz, bai, ama, Lorearen partez, Jose Luanaiaken, ez abestia, bere alaba eta bere familia osoarentzako. Ez! Lan egunak amaitu dira eta indar berriak dauzkat gordeta. Diru atzere osaturik nabil, gaurkoan aritu behar trazkil. Hau da hau aldatea, bakarrik ordea. Gauza bakarra salta dut ondoan, honela ezin ibili moda. Neskaldenak arbuiatzen didate, baserrian ez dut inor maite. Hau da hau aldatea, bakarrik ordea. Txiruliru txuri, etzera noa, hemendik banoa. Txiruliru txuri, gitzarako hau etzera badoa. Lan egunak amaitu dira eta indar berriak dauzkat gordeta. Diru atzere osaturik nabil, gaurkoan aritu behar trazkil. Hau da hau aldartea, bakarrik ordea. Gauza bakarra salta dut ondoan, honela ezin ibili moda. Neskadenak arbuiatzen didate, baserrian ez dut inor maite. Hau da hau aldartea, bakarrik ordea. Txiruliru txuri, etzera noa, hemendik banoa. Txiruliru txuri, gitzarako hau etzera badoa. Lan egunak amaitu dira eta indar berriak dauzkat gordeta. Diru atzere osaturik nabil,
Kazao, Pokemon kazao. Zuri izena, zein je baina, ai ama. Me llamo Bacarne, Bakarne, eta nondi zatoz, de dónde vienes? de aquí de Lequetios. Zokala. Bakarne, norbait zoriontzeko aukera, kasu orain gurean, Oizmendi telebista. No te preocupes, yo te traduzco. Tienes para la posibilidad de felicitarle a alguien con una preciosísima canción aquí en Oizmendi Telebista. ¿A quién le felicitas? No mires la chuleta. A mis hijas, ¿Cómo se llaman? Ainara y Yanire. Ainara eta? Ainara y Yanire. Eta Janirerentzako Bakarneren partez abesti zoragarri bat jarriko diogu. Vale, jando zu talo eta chorizo, ¿ya has comido ya talo y chorizo o No, no? acabamos de llegar. Ah, pero, ¿tanto dormís? No, he tenido mis cositas que hacer y ahora ya a comer el talo. Ya hemos hecho hambre. Ay, no sabes nada. No Un poquito y ahora a comer el talo con la morcilla, eso todos los años. Entiendo. Vaya vidorra que llevan algunas y algunos. Es que Aquí sí era para mí, que puede, ¡ay, te chinchas! Bueno, abestia izango litzateke Pirritx Borrotz eta Mari Mototzen maite zaitut. Le ponemos la canción de Pirritx Borrotz y Mari Mototz maite zaitut. A mi nieto. Al nieto, ¿cómo se llama pues? Irai, oh Jesús. Peru. Perurentzako Bakarne, ez Mari Carmen. Bakarne, eso es, Bakarneren partez. Peru, zuretzako maite zaitut abestia Pirritx Borrotz eta Mari Mototz. Corten, que se nos desmadra. Koloretako ametsak ez nagoenean, eta ezin doak hartu, gaur iristen denean, santoka hasita egan, egiteko gogoa, nire bihotza taupaka, ailetzera doa, elkarrekin hankaz gora, guztera jartzean, unelean sartu eta ibiltzik astean, bitxilorekin puntxera, egiten zudanean, begietara begira, hausen nahi dizut esan. Begietako diztira, indarrea ahoan, ezin ditu bizkutatu, zuzitakoan, hanka eta eskuetan, guztean dardara, nire bihotza taupaka, ailertzera doa, elkarrekin hortza darra, margotu dugunean, izkiluan nire izena, idatzi duzunean, irratia piztu eta, kontu hau entzutean, begietara begira, hausen nahi dizut esan. Ole! Aupai! Zer moduz? Ondo, Afrikarra ez zara izango? ez, Bueno, bromi da, galderatxuet. Norbait zoriontzeko gure, Oizmendi Telebistan norbait zoriontzeko? bueno, umeari, Zelan da bere izena? a los niños de Euskadi. Vale, ondo, le felicitamos. Ok, sí, tranquil.
Piritz Porrotz eta Marimototzen ela horrela zela. Le felicitamos a los críos de Euskadi, Piritz Porrotz ela horrela zela. Bai, ela horra zela. Ondo, noren izena, zuri izena? Elbira. Elbiraren partez, ume guztientzako Piritz eta Porrotzen ela horrela zela. Desde Afrika! Eskerrik asko, guazen ba, Afrikara poliki-poliki, ela horrela zela, abesti zoragarriarekin. Bakarren eren partez, Euskal Herriko ume guztientzako. Dindango lo golo golo, dindango, dindango. Dindango lo golo golo, dindango, dindango. Ela, horrela xela, horrela xela, ela yo. Ela, horrela xela, horrela xela, ela yo. Shaliwari, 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 umpa, umpa, umpa. Dindango lo golo golo, dindango, dindango. Dindango lo golo golo, dindango, dindango. Ela, horrela xela, horrela xela, ela yo. Ela, horrela xela, horrela xela, ela yo. Shaliwari, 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 umpa, umpa, umpa. Dindango lo golo golo, dindango, dindango. Dindango lo golo golo, dindango, dindango. Ela, horrela xela, horrela xela, ela yo. Ela, horrela xela, horrela xela, ela yo. Shaliwari, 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 shaliwari. Llena, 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 abra tu buena sayani, vamos a bar. Ana, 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 diaren anibeza, zirrizarra. Llena, llena, abra tu buena sayani, vamos a bar. Ana, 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 diaren anibeza, zirrizarra. Llena, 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 abra tu buena sayani, vamos a bar. Ana, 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 diaren anibeza, zirrizarra. Llena, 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 abra tu buena sayani, vamos a bar. Ana, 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 diaren anibeza, zirrizarra. San mina, goiko zerua, gorde dezala, luzaro bere harima. Txak, txak, hemen dau, delitua. Hau ez da, ez dek, kiratza, ade, kiratza. Baina, bueno, nola da zure izena? Moztu produzioa, moztu. Ai, ai. Betikoa gure zana zula eta ez uste egingo dudanik negar. Gure maitasunaren zuak ere egunen baten amaiera behar. Betikoa gure zana zula eta ez uste egingo dudanik negar. Egia da mina egin nauzula, zure gozotasuna orain utzi behar. Baina mundu honetan maitasuna, izan badut laguna, jarraitu zutagar. Zu baino lehen izan nituen maite minak, oraindik ez ditu bihotzean azto. Azkenago ezkeintzan dire klabe binak, zuk ere ningandik ez dituzu hartu.
baten amaiera behar. Betiko agur ezan nauzula eta ez uste egingo dudanik negar. Egia da mina egin nauzuna, zure gozotasunan orain utzi behar. Baina mundu honetan maitasuna, izan badut lagona, jarraitu zutagar. Zu baino lehen izan nituen maite minak, oraindik ez ditu bihotzean azto. Azkenago eskaintzan dire klabelinak, zuk ere mingatik ez dituzu hartu. Zu baino lehen izan nituen maite minak, oraindik ez ditu bihotzean azto. Azkenago eskaintzan dire klabelinak, zuk ere mingatik ez dituzu hartu. Aquí te he pillado. A ti sí. ¡Ay, qué susto! ¡Ay, qué sustua! Sustua, lekeitzerra. Segundu bat bakite, familia bat edo laurrantza. Zuri izena zein, Geisel, Heisel, ze polite izena. Galdera bat, zergaitik hainbeste, bitu, zergaitik egiten dute hainbeste, hori, bola? bazai, asko zango da belako edo. Bueno. Asko zango da bela. Sekule indozu dantzan. Bitu, hainbeste bola, gari bola darra, osake... Zenbat hilabete? Azterik egiten jat. Azte bi bakarrik, besterik ez? Izena jarri diozu edo ez? Bai, alain. Alain, mutiko da. Zorionak, zorionak. Gizotxu bet, hemen txuleta, neskatuak hartrapako esku, ekarrik txuleta txue, eske, alaineri dedikako txegu, hemen oizmendi telebistan, eskerrik asko, behitu, zerako serviziala. Ez da. Alaini eskainiko diogu urrengo abestitxua. Pirritz borrotzeta marimototzen, baketume abestia. Zuletia zen biharko, zenik ez dakit ezan kantia. Ez da abestia, bakarrik, orain jarriko dugu abestia, baina bakarria dedikatoria egitea. Vale? Bale, alaineri ingotzau dedikatoria? Por supuesto. Zeuk ingotzazu? Ez zeuk? Nek, da ze dedikatoria, zezan biharrot. Esaten zeuri. Alain, zuretzako! Alain, zuretzako! Zer? Oso ondo! Baketume, pirritz borrotzeta marimotot. Baketume, pirritz borrotzeta marimotot. Ahí estás, alainentzako izmendi telebizatik zuzenian pirritz borrotzeta marimototzen, baketume abestia bere amaren partez. Maketume papa, maketume pa, maketume papa, maketume pa. Dudu dubea, dudu dubea, dudu dubea, dudu dubea. Ieme, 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 ia, ieme, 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 ia. Maketume papa, maketume pa, maketume papa, maketume pa. Dudu dubea, dudu dubea, dudu dubea, dudu dubea. Ieme, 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 ia, ieme, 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 ia. Maketume papa, maketume pa, maketume papa, maketume pa. Dudue dubea, dudue dubea, dudue dubea, dudue dubea. Ieme, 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 ia, ieme, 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 ia. Maketume papa, maketume pa, maketume papa, maketume pa. Dudue dubea, dudue dubea, dudue dubea, dudue dubea. Ieme, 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 ia, ieme, ia. Euskal Herritik kanpora, daramate zer, tinora, agur zenideak, agur denari, agur nere ama, nos está mirando la txala, maitiari, etorri naze, torri maitia,
Santa, etorri hona gurekin. Etorri baina, zorionak, non hori, zure semea alabari edo, dedikatu behar diozu bajona horretik, zorion agurrak. Eta abestia, para papa. Pirritz borrotz eta maripototzen, para papa. Noreri dedikatuko diozu abesti hau? Lobari. Lobak, zelan da, bere izena zein, Eneko eta Jesus. Aman, itxon. Ai, compadre. Ondo gogazten izena, ganaztetxena. Lasai. Bueno, bere lobarentzako zure izena zein, Jose Luis. Jose Luisen partez, bere lobari urrengo bestia, Pirritz borrotz eta marimototzen, para Para papá. para pata, para papá.